Bueno, egunon, Mari Bigo Arte Buru. Kaixo, egunon. Zue herria bilduko bozara lege dea, eta gure asfaltiko solaskidea. Bai, oso asfaldiko. Asfaldiko zaitu gormen izan, tira. Eh? <laughs> bai, bai. Baztaren ben bai eder bat. Eh? Mm, Emakumez betea. Emakumez betea, noski, alderdietako emakumeak, baina gero, gero, gero gauztak ez da? Asi zineten no maiak eliminatzen da, zein eliminatuko ta emakumen. eta emakumena, zergatik gote da? Zergatik gote da, gero ez da, hori gontza, importantak egiten dute zareten, eta gero goren ez, eta ez zin, ez, ez iritsita tira, ez ha? Aizuta, gainera, no beti da be dut ez da, egite, intentzio zote dut, baina, Invisible zabiltzara edo, legebiltzarkidea invisiblea edo. Ezen nuen el mundo nirakurriko? Hori. Berra da, da, bai. Ba, erantzuna emanda dago. Erantzuna eman dago. Ese erraite zen orduan. Erantzuna eman da, dago, eta horrek zesan idu, azken batean eh, guzti dere kampainan, kampainan sartzen dela. Noski. Ia dena bezala. Por eso las que ya, ya, ya ziteko ere. Prest, egon dira noski, ez da, beraz egun hon guzti Eta ez zaten egin zela, ba, ezta? ez da, eh? Sa, kampaina eh? Eta bezaz zuzu ere horretan buru be, belarri. Nometetik sartu dago zarela noski. Bueno, eh, problema herri honetan da, beti, beti gaudela kanpainetan harrapatuta. Eh, Zukere eh? Bai, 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 bai. Eta egia da, askoz logikoa gau litzatekela, egin beharreko hauteskunde eh, prozesu guztiak bateratzea eta denak egitea takada batean. Denak. Udala hauteskundeak, e, eh, lurraldetako zerak, eh, autonomikoak, ez da, denak egin eta benetan urrengo lau urteak izan daitezela e, garapen politikorako. Ze, besteak ez dauka zentzurik eta honetan gaude harrapatuta. Bueno, nik horrela uste dut. Beste herrialde orre... batzuetan egiten da horrela. Hori... Ego Afrika etortzen zait burura, baina egongo dira gehiago. Ere? Ez da bat logikoa onela ibiltzea. Eta beti ez ezke haute eskundea dira. Ezke haute eskundea dira. Ez eta egia da, e, e, e zer dan kalkuloa, zer dan kampainarako esaten den esaldi hori, zer dan gero kampaina ostean esaldi hori esan zen mm horren -hmm. ja ez dut esan e, guzti hori erritarrak ere jarraitzea eta ulertzea berra ez zaila da. Ez dut eta ditun erritarrak gurean da, bai, gotortu edo nazkatu, barba da batzuk, noski, baina bintzat, ba, bueno, baniko nire duko dut eta basterik ez, nahizta kampainan hau edo esan ez da. Mm -hmm. Berra da, balio gabetu egiten dira gien mezuak ere eta bueno, eta neurri batean ez ez gusti sorregatiba, nik uste dut desafekzioa gaur egun bizi dugun eh herritarron, herritarren desafekzioa politikatzat e, ulertzen den guzti honetaz, hortik ere badat horrela. Azkenean, e, politika lotzen delako, eslogan gintzarekin, brandin e, branding edo marka edo, bai, kanpaina salmentarekin. Eta berez politika gintza eta herri gintza hori baino askoz, e, sakonagoa da, edo izan beharko litzateke, ez da, herritarrekin egin beharrekoa, lehenengotabat, bat, Baina baita ere, jo, ba, ba, argi motx, zein argi luzeekin, arloz, arlo, zarlo, diseinatu eta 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 hartu beharreko neurrien ingurukoa eta eta esain beste harrapatuta, ba horixe, e, salmenta kontu batean, ez? Ez da politika hori, hori da eta, simulakroa da. Eta ala ezin hortikiase egin. Eta ezin ez hortikiase egin, hola da. Eta ezin ez iesite horretan, eh bueno, ba nola zailtzen diren, gotortzen diren, gogortzen diren, e, bueno, esatetarako e, kampaina honetan. Mm, bat, darba da ikusi dezakeguna, e, Euskal Herri Etzelarekiko e, ba, gortzea, mezuen gogortzea, urruntzea, esan izan baita askotan, bueno, urbiltze lanak egin eto, egiten dute diren, elkarru lertze ba, eman komunian dauden e, e, ba, aspeto batzuk e, lantzeko edo, eta kampainan zarba dira gauzeiek urrundu egin direla, Eta ezakit hori, ezkabaten, kronifikatzea alderako urruntzea den, edo eta esaten genuen bezala, da, eta gero hautezkundea pasata berriz ere beste alde batetik helduko te diren arreman horiek, edo? Mm -hmm. Arremanak hor egongo horregongo dira, eta zaindu behar ditugu. Nik uste dut horretan gainera eh, ados gaudela. Naizta, eh, jakin, ba, bueno, <laughs> teorian logikoak izango lirateke baino, zailtasun handiagoak eh, izan. Zesta bat ere logikoa, 2008-an, Beraz, ba, bueno, e, aldi politiko berri honen laugarren urtean ja da, ja ziklo olimpiko bat <laughs> betetze argaude, e, ba, etaren e, zikloa, nola baita esateko, amaitu zenetik, nork pentsatuko zuen, honela e, egongo ginenik ez da erreza ulertzen, ez? Eta orduan esaten duzunean, jo, ba, somatzen dena da, ba, uteskundea tarteko edo bestea tarteko, kosta egiten zaizuela eta ikamikan zabiltzatela elkarrekiko. Eta hor, nik apunte bat egin nahi dut, ez, jo, pertsepzio hori, ulertzen dudan arren, ze ez da zurea, da jendea askorena, nik uste dut, eta kolore askotako jendearena, jo, moko kasabiltzate beti, ez? Naiko injustua dela. Ze, ari gara, ari gara, zanai nahi dut, esker eh? soberan etengabeko, eh, bueno, ba, eskaintza lusatzeetan, guazen bilatzera zertan gaudena dos. hortik azteko jakinik bidea izango dela zaila eta luzea eta, eta seguruen austopotsua txua, baina guazen eta guazen. Eta etengabe eh, erantzuna da buah, lubaki berrien bila, ez? Eta guk ez gaude lubakietan sartzeko gogoarekin. Ez gu, ez ulertzen dugu, gizarte honetako ia e, ia inorrere ez. E? Kenduta rekalzitrante e, minoria bat. Orduan, e, adostasun gune oso nabarmenak daude gizarte honetan. Orain dela, aste bi, aberri gunean bertan. Inork, e, ez da git, ba, paretik kendu ezindako moduko zenbakiak ikasi, ikusi genituen, Zazpi herri lehenengoz egin den e, ba, inkesta batean, bueno, ba, inkestaren profila eta ikusita ikusten lan serio bat izan dela, unibertsitatea EHU bera ere tartean egon da, eta gairik inkontestableena eta ba, adostasun e, gehien pilatzen zuena zen, herri honetan erabakitzeko eskubidearen aldeko tasuna. Eta ez bakarrik eskubidearen baitan, baizik eta eskubide hori praktikan jartzearen baitan. Eta oso modu homogeneoan gainera zazpi ez irutan, ez lautan, zazpitan, euneko irurogeita zeiko mazortzi. Horube ikaragarri hori horregonda, nola ulerliteke eskubide horren alde gauden indar politikoak, eta gainera, e, ordezkaritza zabalena, beraz, babes, zabalena dugun e, indarrak, ez izatea gai horren inguruan e, ma, arraunean ekiteko, norku lertu behar du hori. Ez, bueno, gaurre ibarretxek itzegin godu. Gaurre, auto gobernu auto gobernu ba, e, eta ibarretxe. horrekin epe bat amaituko da, ere ponentzi horretan guretzat denbora galtzen, eta denbora galtzen izan da horrean? Bueno, itzaldiak entzutea interesgarria da. Jakiteak, ba, bueno, jakiteak, iritziak biltzea, interesgarria da, baina hori da lege biltzar bateko ponentzia baten autogobernuaz, autogobernuaz jarri ziotelako izen eta ez, e, erabakitze eskubideaz, hasi eran, pentsatzen zen bezala, horretarako dira ponentziak, bueno, ba, egin da, bien, pasatu da urtebete, urtebete galdu dela uste dugu, Eta orain zer da galdera, gaurri ibarretxe entzungo dugu, interes handiz, nik uste dut, kolore guztietako ere interes handiz entzungo dugula, ez dakit azkenean azkenengo interbentzioa denala ez, azkenengoa izateko azan, baina uste dut azkenean besteren bat badagoela, bale? Bi puntu, eta orain zer, orain zer egiten dugu, benetan, nola akordatzen dugu. Eta horren zer egingo den, e, lehenakareak behin da berriro <coughs> errepikatu izan duena da, hor alderdi bakoitzari da okio lan iniziatiba ez da? Eta beraz, e, e, bakoitzak ere ponentzi horren barruan ekarpenak egin barko ditu, orain zer hori egiteko, ala? Eta lehenakariari ez dago kio azte honetan berretxi duen bezala Madrilen zain geratzea zaratago beste ezer egiterik, lehen tristea da hori ez lidergotza politikoan paperen bat izan beharko du lehendakaritzak, ez? Hemen eta edonuen, eh. Dinotnik, baina behin ezagitor hor dago kontuketanola diren joko honetan, karta joko honetan, karta jokoa balitz, baina behin ben, ben batzorderi horrela den kasuan eta lehendakariek iniziatibak jaio gobernuken ala ez bere puntuan utzita E, alderdiago gizaria gokenean eta zuida gokizuenean badago idearik edo e, bertara bertaratzeko eta bertan ez dan, eta agian adostasun bila edo jartzeko esker besterik ez gara egiten ari ulertzen duzu, erabakitze eskubidea esa eto, esa eto prozesu... muga bakartzat eukiko duen e, akordio politiko horren bila ari gara ematen eta jarraituko dugu ematen E, daukagun energia eta talentu apurra edo talentu guztia, horretan. Eta inkluso ponentzia hau abiatu zenean ere, horren bila abiatu ginen. Eta tristea dago goratzea, baina ez dago soberan uste dut, ponentzia hau abiatu behar zenean, akordatu genuen gure ordezkariak, eta EAJ-ko ordezkariak gai horretarako izendatuta zeukaten, ordezkariak adostu zuten ponentzia hau abiatzeko. E, bueno, ba, testua, testu oso simplea zen, bi parrafo baino ez ziren, eta bertan, e, gainera oinarri eta gogoan hartuta ibarretxeren planaren garaian duela marrurte hartu ziren parametro oso oso berdintxuak oso antzekoak, erabaki, erritar guztion erabakitze eskubidea e, muga bakartzat hartuko duen estatus politikoaren e, diseinuari, bai, adosteari begirako lanbat, abiatzea eta biatzea, eta, abar. eta hori adostu zen. Eta gau batean, gaueko orduetan, eh, ba, ordez, beste ordezkari horrek, ej jotako beste ordezkariak, zan zuen, adostutakoa bertan bera geratu azela. Ze beste adostasun bat bazegoela, psr Nun, desagertzen zen, guretzat, oinarrizkoa den, e, printzipioa gai honetan dala eskubide printzipioa e, erabakitzeko eskubide printzipioa hori desagertzen zen. Eta ia, bazen, ponentzia bat, autogobernuaz eztabaidatzeko. Eta autogobernu hori nola, hobetu edo norantza eraman, ze eraman daiteke aurrera, eskerrera, eskumara, atzera, bai, norantza eraman eztabaidatzeko. Bai, eta hori gertatu zen. Baina hor gaude, eta horregongo gara, horregongo gara tematuta. Ze, ez da gure kontua, ez da EH bilduren kontua da, herri honetako gehiengo oso zabalaren kontua eta ez identitatetik edo gogoti baizik eta premiatik, gauza guztiei buruz gure politika fiskal, ekonomikoa, soziala, kulturala e, dena e, ikerketaz, formakuntzaz, gauza guztietaz hemendik bertoti bertora erabaki behar dugulako. Eta mm hor, -hmm. horre tresnak eskatzen ditu, eta da ez dauzkagu. E ez dauzkagu. Eta nek dudik ez esaten dizkatzen guztiak, gaina konbintzio guztiz esaten dizkatzula, atzobertareneko goiak, eta behar bera gugal ere mura mugatuta zioen, baina orokorrean e, jaso izan dute e, aitzera hori, e, nolait, Euskal Herri egozen zaizue, ba, idea bat, edo nahi bat, edo proiektu bat eukita ere, e, proiektu hori ezartzera jotzen duzuela daite, e, gainerako guzti ezarri nahi bat adostasun lana egitea baino. Bueno, ba, horre, milio gehiotan zen Ba, jaskota, basatzen eta, dana... Eta basatzen hor, adostasun joko hortan, bai. adost jartzeko lan bat badirudi bat dagoela, baina ez dakit bai. dena ikusten duzun hori. Pues iruditzen zait, eh, lehen go, marketing eh, zera kontu horrekin engantzatuz, ez da, badaudela esaldi batzuk, e, erabiltzen ari direnak, behin eta berriro, da bat da, EH Bildu berdin, imposizioa, hori, zuk esan duzuna, eta bi, da, EH Bildu berdin, kaosa, eta, klaro, problema zein da, naiz da errepikatu, astelenetik eh, larun batera eta gainera, bueno, pues mediatikoki olako esaldiek eh, sekulako babesa izan eta titular pila batean horrela agertu, eh, horrek ez dituela egia bihurtzen. Eta arrel, errealitatearekin talka egiten dute. Zuzen, zuzenean, zergatik diotori. Ba, EH bildu lurraldez lurralde eta udalerrietan eta orokorrean ere gai delako egunero hitz egiteko, eta baita adostasunetara iristeko ere, guztiekin edukinen arabera. Hori da gure jokamoldea, ez da trukaketaren arabera, edo bai, e, kromo jokoen arabera, ez edukinen arabera. Adust, adosten ditugulako, ba bueno, pausuak, neurriak, legezbesteko proposamenak, edo berdin zaizer, edo udal mailako proiektuak, ba, ez dakit adibide bat ematearen, eh? gazteizko autobus geltokiak. Zea dostasunekin atera da. PP eta EH Bildu. Horrek zer egiten gaitu hortuzarrek inoiz txiste bezala edo pentsatzen dut esan duen bezala bu, gu peperekin arrimatzen garela errezago. Bueno, mesedez, haber nortzin iztu behar du hori. Bueno, azken aldean konzientzia bai baitira, ez da, eta horrek, eh, e, bihurtzen gaitu ja, peteko, edo, mesedez. Eta horrek, eman kontua edo, horrek, horrek, ez da. Claro, baina hemen, nik uste dut erratzen direla gauzatxo batean. E, bizi gara sorionez, jendarte batean, Euskal Herrian, oroar, eta, eta ego Euskal Herrian gure kasuan ere, e, jendarte nahiko prestatu batean. Formakuntza amaia, nahiko polita, Neiko polita eh, daukan jendarte batean. Jendarte, jendea ez da tontua. Bai, eta orduan naizta egunero saldu, egu eh, inposizio saleak, eta kaotikoa garela, ba, ikusten da ez dela egia, ez bata, ez bestea. Bueno, Zer nahi oso izatea. E, eh, Aktualidadea izan da Madrilen kongresuan abortuaren le, abortuaren aldaketarako Vai. bidea hasi duela Partido Popularrak. E, eh, bueno, hor, gora bera ikzen Partido Popularren barruan, eh, bost inegozik e, eh, e, bost inegozik diskolo e, eh, bost diputatu diskolo eta zaizkelako Partido Popularrari. Amaiurren barruan ere, e, eh, bueno, ba, delarrenak e, alde gintzuen, eta ez zuen botorik eman nahi. Ezeket, alderratik, e, zuk, eta alderri bezala, e, bildu bezala, edo, e, bueno, nire ikusten duzu e, guzti hori irentzi behar hori. Bueno, nik, lehenengo anotazio txiki bat, e, Rafa Larraina Katalunian dago, e, etzuen zuen alde egin, bosketa unean, edo ez dakit, zer, hortik nik ere entzun dutolako, zeho zer, e, ez dago, Katalunian dagoelako, bale, hori bat, Baina bigarrena, E, horri begira, jarri nahi bada, jarri nahi duena jarriko da, horri begira, detaile horri begira. Baina detaile horrekin, pentsatzen badu, estaliko duela, eh, kongresuko arko parlamentari horretan, baina baita ere, hemen, arko politikoan, Euskal Herrian, indar bat eta bakarra, dagoela eta hori Euskal Herria bildu dela, argi eta garbi, politika feministaren eta emakumeon eskubideen aldeko politikaren ardatzean mobitzen dena horixe dela, o, horrekin nahi badu estali bestea, ba, ba, saia dila. Baina lehen esan dizudana, egia da gaur-gaurkoz Euskal Herria bildu dela oso argi eta garbi baiaz bakarrik eh, emakumeok gure gorputzaren gainean erabakitzeko daukagun eskubideaz eta beraz abortatzeko eskubideaz baita ere politika feministaz oro har proiektua proposamenak eta neurriak mai gainean jartzen dituen formazio bakarra. Ordun ba bueno, hor dago hori. Bueno, bakarra esan dut, ezak egin alderdiak, hemen eh, salto kadez dut lirak baina gaur ez dukagu hemen alderdi mairik, gure esan laskida dut zain zain zurekin itziteko, eta zorzi minutu amaretarako, beraz, eh, gainerako gai guztiak, beraien eskuere ere utziko ditu, noski.